Zorionak muni, bide batez, hogei urte honetatik. Bueno, nik kontako zuetena da Ulma taldeak, Ulma Fundazioen bitartez, nola sistematizatu dauen bere gizartearekiko jarduera edo, bai? Bueno, hemendik aurrera, ez? Orduan, bueno, orain arte zer egiten dugu, bai? Ulman. Bueno, beste aberastasuna sortu, ez? Beste asko bezala, enplegua sortu eta zailtasuna daudenean, zaindu, eta daukagun enplegua, sustapen berriak bultzatu, etorkizuneko enpresak edo etorkizuneko ulmak izango dianak, interkooperazioa, Ulma taldeko kooperatiben artean, beste kooperatiba eta erakunde batzuk ime bai. Bueno, gure jendeari zuzenduteko ekintza puntualak, ekintza sozialak eta abar, euskara normalizatu bai, hortan gabitz. Eta, bueno, irabazietatik sortzen dugun fondo sozial hori edo, banatu egiten dugu, irizpide batzuk. Eta, bueno, berez zer dagokigu egitea? Hor ikusten duzuen Pokemon bola horrek, islatzen dago, zentzu dian gure 10 printzipio kooperatiboak. Orduan, behian, oinarrian dauena da gizarte eraldaketa, eta hori da, azkenean, printzipio horrek markatzen du zein da gure iparra. Zein da gure azken helburua, guk presa bezala, irabazi bidegu dirua, jasangarriak izan behar gara ekonomikoki, eta abar, baina hori ez da gilditzen, hori ez da bukaera, ez? Gure azken helburua da gizartea hobetzea eta eraldatzea, berez, bai? Bueno, hori kontutan hartuta, nola gauzatu, hau dana, ez? Nola gauzatu guk daukagun erantzunkizun hori gizarteekiko, ez? Egin behar duguna da, uste dugu, gizartearen beharrekin konektatzea. Alde batetik, egin duguna da, arlo sozialak, soziokulturalak guretzat zentzu diran zehaztia, eta gero, hasi garaia, harremanak lantzen edo ostutzen erakunde batzuk. Eta baita, letzak ulertuko, gure lan hau ez badugu gure kolektiboa mugitzen, martxan jartzen, eta murgiltzen. Zentzu dian guk zehaztu ditugun arlo horrek, hor ikusten dituzuenak, sustapen berriak eta interkooperazioa gorriz dauz markauta, barne arloa dialako, batez ere, eta gainereko dana, kanpora begirako arluak, nahiz da, barruan bebai, esan duten bezala, balanduko ditugu bebai, ez? Garapenerako kooperazioa, ongizatea eta osasuna, kooperatiba gintza, hezkuntza, euskara, gizarteratzea, ingurumena, kirola eta kultura, bai? Arlo guztiak eukibidea dute pisu bera, uste dugu ez dela gauza bera, arlo bat edo bestia, da gure ustez, pisu desberdinak eukibidea dute. Orduan, zertan oinartu gara pisu horrek zehazteko? Hor dakotzu, alde batetik marko kooperatiboa, gure printzipio kooperatiboak, o kooperatiben legeak esaten dauena, eta abar, hartu dugu kontutan, gizakien beharrak, zentzu dian benetan, hemen eta beste leku batzutan, hurbiltasun geografikoa bebai, Ulma ezberdinak dauzen tokietan, eragingo, saiatuko gara gehiago eragitzen, ez? Eta gero eraginaren volumena, ez da gauza bera, guk egiten dugun ekintza batek, gero emuten dugun laguntza batek, eukitzea eragina 2 pertsonangan, edo 10.000 pertsona, zerbait esatea. Eta gizakiaren beharrak nola islatu ditugu, horretako Maslowen piramidea hartu dugu, referentzia gisa, eta hor ikusten ditugu 5 maila. Oinarrizko maila dira behar fisiologikoak, hau da, adibidez, jatea. Gero segurtasun beharra, etxebizitza ukitzea ero, behar sozialak, harremanak eta pertenentzia sentido hori ez, norberaren estimako beharra, norbera garrantzitsu sentitzea eta olako gauzak, eta piramideen puntan autorealizazio beharrak. Ikusten dugu askotan, buruan
dauzkagune ardurak eta hor egoten diela punta hortan, ez? Eta beste leku batzutan, igual, oinarrizko beharrak ez dauzkate ondioke azetuta. Bueno, hori kontuta hartu dugu eta induguna da, hori, zelabait garrantziak banatu edo zehaztu. Lehenengo 3 arlotan induguna, esan da, finkatu, zelabait arlokatzen garrantzia, lehenengo osostapen berria, izan da, barne akordio bat, kaunen baliabitatik 120 ara joango da, interkooperazioa ulmataldean, arro kontu bat izaten da, orduan diru kopuru finko bat izango da, urtero, eta garapenerako kooperazioa, nahi duguna da, gutxienez, irabazien 0,7 emutia, gutxienez, eta, daukagun fondo soziala, irabazien 110 baldin bada, fondo sozial horren 1,7 izango da, horra joan bideratuko duguna, Eta A, B eta C horrek entzen baitugu totalatik, gelditzen esakun X isa, horrela ikutzen zuen portzentajeekin manatu dugu. Nola iritsi gara portzentaje horietara? Horretako ariketa dugu. Duguna da, objektibizatu aldaun herrian, garrantziak ez lagune artean bildu eta zuk esate duzu eta nik uste dut, eta ni naiz kirol zalea eta niri gehiago guztia izan kirola eta orduan kirolak dako garrantzik gehiago. Osatu gara objektibizatzen hori dana, esan duten parametrokin, ez? Orduan, ariketa hoen dugu eta zun bat egiten badugu, hor ikusten dugu, adibide bat, ez? Adibidez, ongizatea eta osasuna arloa. Eta hoen duguna da, Maslowen arabera, lehenengo, maila bakoitzari, piramiden maila bakoitzari, ponderazio bat emun, 5, 4, 3, 2 bat, eta gero, esan, ongizatea eta osasuna arloak ze impacto dakon, adibidez, lehenengo beko mailan, ez, behar fisiologikotan, adibidez, eta horri 5 bat emun diogu, eta gara, ez. Orduan, horrekin dana batuta lortzen dugu, emaitza da, Maslowen arabera, ze puntuazio lortzen duen honek, eta gero beste bi faktore egitzen diogu, beste puntuazio hori biderkatzeko, ez, hurbiltasun faktorea eta volumen faktorea esan bazala, Guztira puntuazio bat dako arlo horrek, eta guzti nahi da gero, gehitu eta daukien portzentajea kalkulatu, hori da zelabait pisuak banatzeko egin dugun areketa. Nola izango da kolaborazioa kanpo erakundeekin, lehentasunezko kolaboratzaileak izendatuko ditugu, eta bagabitz izendatzen arlo bakoitzien, gauzak bilin bat enfokatzeko. Eta diru laguntza emateaz gain, beraien egitasmotan edo proiektuetan murgiltzen saituko gara. Eta guk estatuan badazkogu delegazioak, kooperatibistak dira, hango bazkidea hango pertsonak, eta horre zerbait egingo du. Eta gainerako kolaboratzeekin, lehentasunezkoak ez direnekin, pentsipioz, laguntza ematera mugatu daukagun kolaborazioa, eta gaur egun oso atomizatu daukagun banaketa hori, zelabait murriztu. Irizpideak, diru laguntzak emateko, orokorrean, irabazi asmorik gabeko erakundea izan behar da, helburua da gizartearen ongizatea eta ez pertsona bakoitzan interes pertsonalak eta erlijio eta politika ez dutu aintzat hartuko behatzak ez harrapatzeko, ez? Eta, lehentasunezko kolaboratzaileei gutxienez arloaren dagoen fondotik, 150 emango zaio, dedikatuko zaio, eta gainerako kolaboratzaileei, ulma da egon tokietako baten kokatu eta izatea, eskatuko da, bada bentsat, ulmako langileen bat egotia erakunde hortan bebai, kontuen hartuko da, lehendik historiko bat dauen edoz ulmakin, eta ulmarekin lotu instituzionalak dauzkaten erakundeak, adibidez, Mondragon Unibertsitatea, lurraldearen garapen soziokulturalean lan egiten dauen erakundeak, eta, ez da gita, eusko ikaskuntza, lako erakundeak, eta lurraldearen ongizate orokorra bebai lantzen duten erakundeak. Bau da gure sistematizazioa, zertarako sistematizatu, azkenian gauzak
nolabait finkatzeko. Ez dana finkatzen, ez dana sistematizatzen, gaur igual badabil, baina igual bier ez dabil. Eskerrik asko.